Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Eta laseba uztaila bere bi atetxotara aietu da, eta guk egunero bezala Frantsisen konsolatorioari tarte bat eginen dugu. Egunero bezala gure konsolatorioan sartuko gara Frantsisen konsolatorioan. Edo zein duda duzuela, edo zein kezka, edo zein arazo, bat deitxu beldurrik gabe, beretzi batera, edo idatzi WhatsApp bat, 6 bizortzin, 7 bat 6, beretzi rau 7 zamakira. Hemen, zure edo zuen arazoei irtenbidea emakien, saiatuko gara. Eta gara diot izan ere gaur ere hementxe dut. Parez pare gure asteuntako aholkularia Bihotzu Regrena Fournier. Egunon eta ongi torria Bihotz. Egunon bai, eta mila esker. Ze, tres gaurkorik iteko nola? Bai, ja gaur zer dugun, atzokoa zai xamarra izan zen, baina tira, ja gaurko kontsultak lasaixauak diren. Hori da, ja gaurkoak zer dakarren. Tira, ustez badugu dela dei bat ja, bai, ala teknikariak baiet zeratzen dit, Frantsisen konsolatorioa bai erran. Egunon bai, nortzaratan ondi deitzen duzu? Xatur naiz, beratik. Egunon bai, eta ze berri? Ba, beire, ni agitz bertso zalea naiz eta bertso zaharra unitz gustatzen zaizkit. Ara, bertso zaharrak, Bai, Markesaren alabaren bertsoak buruz goitik beiti akatsi gabe ingabe kantatzeko gai naiz. Ta Paulo Jantziren Afrikako gerrarenak ere bai. Agitz zalea naiz, Markesaren alabaren bertsoak buruz beti kantatzeko gaizarela? Ez. Buruz, goitik beiti, sorta guztiek kantatzeko gai naizela, baina honi xutik edo jarrite, Aha, bertzela? Bai, eta erraten atzuen bezala, agitz zalia naiz eta badut duda txiki bat. Bota? Bada bertso sorta bat Pasaiako plazatik izenekoa, Laboak kantatzen zituen bertsoiek. Laboak... Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dala, genioz bizia, kontatutzera... Ze, xorta honta zeizera, Bai, hoi da, xorta hoi. Ta zein da bazure kezka? Ba, xorta hortan kontatzen da nola zezen bate Pasaiako bestetako entzierrotik eskapo iten duen. Bai, gu txikitan ikasi genuen. Ta kontu da Pasaia Dominabaneko bestetan gertatu omentzela hoi. Bai, minio egia da? Ez dakio, baina tira, xorta hau Pasai Donibanen oinarritu dago. Ta zein da zure kezka ba? Ba, bertso batean arratzen du Santiago eguna Pasaian sinale, ta Pasai Donibanen gertatu bazen nola da posible besta Santiago izetia. Pasai Donibanen San Juanak ospatzen duzte, ez? Ba, enun sekula pentsatua. Bai, Santiago ospatzen duzte, ni gona naiz. Ta hoi nola da posible Pasai Donibanen Santiagoak? Ez da normala? Ez, egiarran, ez. Espetu pixkote, ja, WhatsApp mezu bat jaso berri dugu, entzuliak adi, hau historikoa da. Atalontako lehenbiziko WhatsAppa jaso dugu. Bueno, taleituko dizuet. Txar hartar batek bidali dugu, gure entzule fina gainera, eta leituko dizuete, ala jartzen du. Bai, nik ere bertzedu da badut. Lesakako Elizako zaindaria Turseko San Martin baldin badan, nola da posible Lesakako bestak San Ferminak izatian? Edo Zumilako Elizakoa San Juan Bautista izatia eta bestak Santiburtzioak. Hoixe, entzule baten kezka. Bai, egieran orain prentsetan hasite, hoi ere ala da, Lesakarrok. Arraroa da, San Martingo Eliza eta San Ferminak batetik, eta San Juan Bautistaren Eliza eta Santiburtzioa bertetik. Baina ez dakit zerran, Gu tarostistak santuekin ezkara ongi moldatzen, ni kosmoarekin, bai, bino santuekin sentitzen dut. Bala, zelesa, nik uste kezkoiek argitzeko, Frantsisen konsolatorioa baino, Francisco eta Santoren konsolatorioa ditu beharko duzuela. Bai, oberena izanen da. Edo, bertze biderrexako bat ere baduzu, Bertara bestera joan, eta han argituko izkizuetek kezka guziak. Nik uste, herritarren tartin izanen dela, herriko historioaz eta, Eliza kontuz jakinen dunik. Bai, erran ez da idea txarra, Lesakako San Ferminetarako ja berandu, baina Pasaiara eta Zunbilera hurbilduko naiz, eta besta pixketin bide nabar, saiatuko naiz kezkak aritzen. Mil esker zuen aholkuen gatik. Ez tauzerik, animo! Jo.
Santuak eta bestakai. Bai, nik ez dakit, Mozkorkeria eta Eliza ez dire ongi konpontzen diren bi kontzeptu, ezta? Ba, Elizaken nahi dunean, azken afarian ere ardoa usarki zen da. Tira, badugu bertzai bat bai Frantsisen konsolatoria bai erran. Egunon. Egunon bai, nortzara eta nondi deitzen duzu? Itziar naiz eta oiztik deitzen dut. Onge itzia eta zein da zure kezka? Ba, xaturren konsulta ditu dut eta nire deitzera nindu naiz. Onge intzo? Bai, nire hitz bertsozalia naiz eta bertsozarrak pil bat gustatzen zaizkit. Ez da hoezki. Minenik duda bat dut. Bilintxek badu xorta bat, behin batean Loiolan izenekoa. Hori Eganen kanta bada? Hori bilintxena da. Ez alda Eganena, hori Saldiasek kantatzen du. Niri erran behar diazu, ameka ordu pasatu nitun, nik txikitan gurasun autoan kantoria ditzen. Tira, ez asertu. Bertsoak bilintzen adire eta Eganena bertsoak bertzerik ez da. Ze, kanta ez da Eganena? Ez, bilintzen bertso batzu dire. Bueno, mito bat erori zait. Lasai, hartu arnasa, lasai eta rekuperatu. Diretziar, eta zein zure kezka ba? Ba, nik jakineko nukena da, Loiola hori, batia, Loiola hori, kantoak dion Loiola hori, ja, ze Loiola den? Nola ze Loiola den? Bai, hain ez dut Lola saitzen, ze Loiola zari da. Ja, Donostin ondon dagonaz, hor martutenetik pixkotara txigo, do azpeitita azkoititarteko Loiolaz. Zera... Ba, ni hitzik gabe geratu naiz, ez dakit zerran. Kanta ez da Saldiasena, ze ostikoa. Bastak izarran, ba, bilintz Donostiara izak nik, Donostiako Loiola zaizela erranen nuke, minon, diotenez, azpeiti aldian haunitz zibiltzen omentzen, eta baliteke azpeiti aleko Loiola izatea. Ja, eta nola nahi zuri lasai gelditzea hori jakin gabe. Nola jakiten dut ze Loiola den? Ba, senpelar dokumentazio zentrora ditu beharko zutan galdetu. Ai ama, jakin jauntean. Ba, zakit, hemen minio gizio enbin bai. Jo, ze palua egiten. Jo, uno badate ditu beharko dut orduan. Sekulako bajoia sartu zaitu jakin gabe. Ba, lain beharko zu ba. Bueno, bala, hien dut. Bueno, zuekala arraien maiatzu, eskerrik asko alere, Venga, ongi segi. Aio bai. Ai, gaur gure telefono biharrian, Iker Jimenez maena mamagenu igual hobe, Hau misterio pila. Hala, arte. Ai, behin batean Loiolan, ez da Eganena. Ze desilusioa, mito bat erori zait, jo.